ustez ez dago momentu honetan musikari izateko modurik ez bada, sekulako arrakasta duzula. Itoak gira pixkat, eta horregatik behar dugu, noiz baika egan, hor gaude, eta jarretzen dugu. Gaur egun, behintzat hegoaldean, euskara horren emantzat dagoen leku batean, nik uste deskuidatzen ari garela, apur bat. Uste dugulako ja irabaztita daukagula, eskoletan, lanean, administrazioan, leku guztietan erabiltzen da edo legala da, ez dago trabarik, berez. Eta horrek nik uste erosotasun batean eroriarazi gaituela, eta erosotasun honek inertziak beti eramango du gaztelerara zein indartsuagoa da. Alde guztietatik, politikoki, jende, kantitate aldetik, eta horrek asko eraman du, horrek edo Euskalozte beste arrazoik, artista asko beste hizkuntzak erabiltzera. Ez dudala epaituko, baina, errealitatea hori da. Gaur egun gazteleraz desente egiten hasi dela, pixkanaka gero eta gehiago. Baina aldiz, gizartea gero eta euskaldunagoa omen da, ez dakit edo euskera geroz eta ofizializatua dago, orduan hor badago kontraesan bat. Eta horren aurrean, nire ustez, jarraitzen duela oso garrantzitsua izaten, burugogorkeri horrek, nik esaten dudana, dena saiatzeko euskeraz egiten. Eta iduritzen zait ere, nazio artean, gero eta gehiago onartua da, ez dakit iduritzen zait, eskuaraz kantatzea. Ameriketatik ikusita edo Inglaterratik. Izan da espanol, frantses edo eskuara edo serbiar haientzat, eta hizkuntz bat, eta zergatik ez, eta ez dakit, badut presio hori, ez dakit. Izan daiteke, baita ere geroz eta jaialdi gehiago daude hizkuntza gutxituenak, adibidez, edo, horrelako gauzak ospatzen dira, gero eta gehiago. Baina gero gurean, hemen herrian, asko nabaritzen da nasketa hori. Momentu honetan dago, batzuek esango dute kutsatuan, egian oso konnotazio txarreko eruditzen zaititz hori, baina bai nahastuta, euskera gaztelera, behintzat hegoaldean. Nik nire artista zenari jarraituko banio inungo autu politikorik egin gabe, nik ingeles ezingo nukeia dena. Zen ere referente gehienak, bai soulean, bai bluesean, bai rockean, ingelesezkoak dira gehienak. Orduan, inertziaz jokatuko banu nik ingelesez egingo nuke. Eta ez dut egiten, autu bat dagoelako horren atzetik eta euskalduna naizelako, hemen jaio naizelako, kasualitatez, eta hemengo hizkuntza zaindu behar dudala uste dudalako. Nik bintzat. Eta adierazi ere, hor gaudela. Hori da. Gelditzen gira batzuk, euskaldunak. Bagera desente, ematen du ezetz, baina bai, asko dago. Eta hori adierazinetzat importantea da, garrantzitsua da. Badugu duela orain, hirurogei edo gehiago urte Amerikar imperialismo hori nahita nahi ez. Claro. Eta gure lekuñoa, atxiki behar dugu eta erakutsi, hor gaude, ez gira lurperatuta edo... Imperialismoaren diskurtsoa igual pixkat galtzen ari da, eta... imperialismoaren aurkako diskurtsoa, imperialismoaren diskurtsoa gure inguruan dago. Baina bai galtzen ari da pixka gogoeta hori egitea imperialismoak azkenean duela kulturan behintzat edozein zirrikitutatik sartzen zaigu. Edozein zirrikitutatik dela telebistan, dela musikan, dela gure elkarrizketetan espresioak, errolako guk adibidez erderakada deitzen diogunak, bapatean gazteleraz hitzeitea modernoagoa dela ematen du, eta hori imperialismoaren ondorio. Eta sartzen bazira edozein dendetan, eta zer entzuten duzu? Eskol musika? Ez. Zu zerbait munduko soinu hori, baina ingelesez, amerikarra, ez dakit ezer, ez dakit ze pasatzen da Serbian, edo
izango da rock, Mongolian segurki, eta polita segurki eta ederra, baina ez dut bate ezagutzen. Hori da, bilatu behar da. Edo Txinan, edo beti, eta imperialismo hori nahi nahi ez, hor dago, eta hor, itoak gira pixkat, eta horregatik behar dugu, noiz baika egan, hor gaude, eta jarretzen dugu. Eta defenditzen dugu gure nortasuna, gure hizkuntza. Era bat aldatua da, gure kulturarekin harremana. Ni gazte nintzelarik, ez dakit, momentu berezi bat zen, ez dakit, konzertu bat joaitea, edo zinemara joaitea, edo gaur egun da, telebista miliakate, ez dakit. Azkenean esaten dutena ez, sobre informazioaren gaindosiak azkenean egiten duela kontrakoa, ez? Horren beste musika daukagu inguruan eskuragarri, azkenean entzuten degula, diot benetan entzun edo disfrutatu ez, gutxiago, jendeak orokorrean ez. Eta gero ere kontsumo eredua guztiz aldatu da, ez bakarrik aipatu duzuna abestien luzeran, momentu honetan ematen du abestiek, inkluso 3 minututik berakoak izan behar dutela, ez? 2 minutukoak badira, hobe. Rundana kondentsatu behar da hor 2 minututan, nik ez dut inoiz egin 2 minutuko abestirik. Baina hori batetik, eta gero baita ere kontzertuen planoan, hor ere kontsumo eredua guztiz aldatu da. Lehen kontzertu asko zeuden astebururo, urte guztian zehar, astebururo kontzertuak zeuden eskuragarri, dela taberna, areto txiki, gaztetxe, horrelako lekuetan eta zirkuitu oso errotu bat zegoen. Eta gaur egun, kontzertuak antolatzen dituen gaztetxe oso gutxi daude, oso gutxi, beste jarduera bat daukate, eta gero ere, bizi dugun beste fenomeno oso potente bat da jaialdien fenomenoa. Jaialdi kontsumista oso potente horiek, ez? Euskal Herrira ere iritsi direnak, eta hori, salbuespen batzuk kenduta, EHZ eta adibidez, orain dela gutxi ospatu deguna, beste askok, diruzaletasunaren inguruko zea bat da, eta gainea sartzen dizkizute 30-40 kontzertu asteburu batean, jende askok egiten duena da tiketa erosi, asteburu horretan kontzertu dosi bulimiko bat euki, eta gero urte guztian zehar ezerrez. Eta horrekin ja, asebetetzen du bere kultur gozea, ez? Ez dakit. Bai, eta ni ikusten dudana, da gero, juritzen zait, gero eta zailago da leku txikietan urtean zehar, hori falta zaigu uste dut. Ni gazte nintzelarik, ziren gehiago tabernak, eta joaiten altziren, jam bat egitea, arazori gero, gero eta gehiago arauak dira. Arauak galerazpenak eta, Bai, hotxagatik eta... Hori da, bai, hori ere eta alkoholagatik eta ez dakit zer. Baina gainera zabaltzen ari da nola baiteko ideia bat, kontzertu txiki batek ez duela ezertarako balio. Eta gero eta handiagoa izan kontzertua hobe. Zure kultur gile baliozkotasuna askoz ere gehiago bermatzen duzu solako areto handi bat beteta, betikoa baino, ez? Dela, egun pertsonako gaztetxe batean, taberna batean jotzea, hori beti izan da oso beharrezkoa. Eta batez ere Euskal Herrian, ez? Eta hori, geroz eta mehatxatuagoa dagoela iruditzen zait, kontzertu handien ondoan. Nik espero dut, eta sinesten dut pixkat, gauza bat ez dela aldatua da behar, publikoaren behar hori. Jende behar dute elkartzea eta musika zuzenean entzutea. Nik uste dut, espero dut ez da aldatuko hori. Espero dut, ezagit.
Gauza bat da, bueno, telefonoan edo ez dakit bideoz edo gauza. Baina momentu hori guk sortzen dugu zirkulo bat, magia pixkat egiteko, bat batean, badugu harreman berezi bat publiko batekin. Izan daiteke 20 pertsona edo 2000, baina netzat berdina da. Momentu hori oso baliagarria da. Bai, ez du ezer kordezkatuko kontzertu batean bizitzen den hori. Eta uste dut behar hori segituko dela. Ni izan naiz 25 urte musika terapia egiten. Astero 2 edo 3 egun. Horri esker egiten nahi nuen musika, ez nuen beharturik boda bat egitea edo ez dakit zer. Nire kontzertuak eta horreka bat atseman nuen horrela. Ogibide bat behar duzu, edo erakasle, edo zerbait, bakarrik zure musikaz bizitzea, hemen ez da oso zait, ez da posible. Hori da. Frantzian badago sistema hori interventente, nien naiz inoiz sartu hortan, nire ogibide hori esker. Izan dut kasualitatez, zukan dut hori, eta bikain, eta gustatu zait, hainitz, eta ezagutu dut horrela beste mundu bat, psikiatriko mundu hori, oso gazte, nerabekin, eta lagundu nau, nire musikari lana egitea, urteak eta urteak. Baina, zure kasuan ez dakit, baina oso zaila da. Baduzu momentu bat, kontzertu batzuk eta gira bat edo zerbait, baina gero patsatzen duzu 6 hilabete edo 7, ezer gabe, nola egin. Ez dago momentu honetan musikari izateko modurik ez bada, sekulako arrakasta duzula. Eta hori da kontua, ez? Denez lanbide bat ez dagoena, erregulatua, ez daukana sindikaturik, ez daukana legedi bat idatzita denon eskubideak bermatzeko eta bete beharrak, azkenean hau da pixkat, gazteleraz esan da, la ley de la selva, ez? Osea, arrakastatxoenak eramango du dena, nolabait jendea engaiatzea lortzen duenak eramango du dena, eta beste guztiek ez, eta musika arte bezala badakigu oso gauza subjektiboa dela, ez? Orduan, ez da inoiz meritokratikoa izango, hau da, arrakasta izango dute batzuek, konektatzea lortu dutelako, eta beste batzuek ez, lan berdina eginda. Orduan hori ez dago bermatuta, da guztiz kapitalismorik basatiena, ez? Pixkat, egin zure txiringitoan nahi dezuna, eta lortuko dezu, lortzen dezuna.